Etzeukan lan erraza Hernanik, liderraren etxean punturen bat lortzea ez da erraza, eta hori baino gehiago behar zuten hernaniarrek jaitsierako kanporaketa saiesteko. Bigok, Sanboin berdindu egin duenez, aukerarik gabe geratu da Hernani eta kanporaketa bat jokatu beharko du Alcobendas edo Santanderren aurka, datorren urtean orezko mailan jarraitzen duen erabakitzeko. 3 entsegu sartu zituen lehenengo zatian Kesosek, akabo partidua Hernani gogoz saiatu arren. Olanok eta Perezek entsegu bana sartu zituzten bigarren zatian, baina etxeko taldeak ere beste bi sartu zituenez, 27 eta 12 amaitu zuten norgehiagoka. Bizkaia Gernikak ez zuen ongi hasi Cisnerosen aurkako partidua. Madrildarrek ere playoffetan sartu nahi zuten. García Parradoren entseguarekin ordea esnatzen hasi zen etxeko taldea, eta gaizki hasiarren berehala eman zion buelta partidari. Aurrelariek itxi-itxian jokatuz eta elkarri lagunduz zeuren joko egiten asmatu zuten. Hori baliatu zuten basurdeek entseguak bata bestearen atzetik lortzeko eta partida erabakitzeko. Aitzol Martiteik ere zulatu zuen Cisnerosen defentsa, eta azkenerako abantaila polita lortu zuen Bizkaia Gernikak, 36 eta 20 irabazi zuen Urbietan. Puntu gehigarria lortu zuen, 3. postua ziurtatu eta 2. lortzeko aukera badu oraindik Bizkaia Gernikak. Anpo Ordiziak eta El Salvadorrek 22 egin zuten. 4. postua nahi dute bi taldeek playoffetako lehenengo kanporaketa etxean jokatu ahal izateko. Eta partidoaren ostean aurretik bezalaxe jarraitzen dute 2 puntuko aldea Goierritarrentzat. Lehia estua izan zen Altamiran bi taldeen artean, ezagun zaharrak dira. Bi zigor kolperekin aurreratu zen Ordizia, baina mamearen entsegoarekin partidua irauli egin zuen Valladolidko taldeak. Lehen zati amaitzear zegoela, Clinton Silsek min hartu zuen. Oina bihurritu egin zuen entsegua sartzera zijoala. Lesioa larria da, ebakuntza ere egin diote eta galera garrantzitsua da Liga amaierarako eta Kopako finalari begira. Hanpoko entsegugile nagusia bera baita. Entsegu bana sartu zuten bi taldeek bigarren zatian eta zigor kolpeekin orekatu zen lehia. Altamiran 22 playoff itxura izan zuen partidan.